Zamen etzen bizitzen, rentadora batzu izin ziren, eta ere berdeldunek izin ziren. Eta txegitxo izin nintzenen guetor zinen nahi biziten. Bai, eta eurekaz ikizi zen? Eurekaz, bai. Nongoak ziren eurek, ba? Eurek ziren barambiokoak. Bai. Orduan ezuok horretan aurrera utzu hau egon zinen, beste batzuk baino. Eskolara hasi zinen erako, erdera, behintzeta porbet eta lan jakitzen. Bai, defenditako moden da, bai, jakin genuen. Zer beste betzuten... Etzean guk beti genuen euskeraz. Orduan denporatan hemen Zamudion herrin, euskeraz erabilten zen, edo ordureko egon ziren erdaldunek eta? Euskaraz ebelten zen, bai, gero handik urte gitsi barru erderaz asko. Zetorrin zen jente asko. Jente asko etorri zen kanpotik? Kanpotik. Eta ero, klar, eskola eta bebarekaz batera, erderaz, kanpoan. Eskolatik urtek eran dabe, asko erderaz zitzen. Bai.